Euskal Herritarron kultura Europako antzinakoenetako bat da, eta harro sentiarazten gaitu. Eta Euskal Herriak, ardatz atlantikoaren erdian kokatuta, aukera paregabea eskaintzen du ingurune atsegin eta seguruan ikasteko, dibertitzeko eta lan egiteko. Ekonomia dinamikoa daukagu, natura bizia eta prestakuntza maila bikaina. Euskal Herrian bateratuta daude 1000 urtetik gora dituen hizkuntzaren babesa, industria tradizio luzea eta punta-puntako unibertsitate sistema publikoa. Gaur egun, gure herriaren garapen ekonomikoak teknologia, berrikuntza eta ezagutza ditu oinarri. Testu inguru horretan, gure unibertsitatearen, Euskal Herriko Unibertsitatearen ekarpena funtsezkoa da. Gure ikurra nazioartean entzute handia duen euskal artista batek diseinatu zuen. Eduardo Txillida, zientziaren zuhaitzean oinarrituta dago, eta Iparragirre koplariaren bertso bat dauka testu gisa. Eman ta zabalzazu, kulturaren izaera irekiari erreferentzia egiten diona. Gure unibertsitatean, gradu eta graduondoko espezializatuak eskaintzen ditugu jakintza-arlo guztietan. Munduko 500 unibertsitate honenen artean gaude, eta gure ingurunean aintzindariak gara ikerkuntzan eta irakaskuntzan. Baina gure egitekoa ez da horretan mugatzen. Irakaskuntzan eta ikerkuntzan aritzeaz gainera, Euskal Herriko Unibertsitateak arteak eta gizarte erantzukizuna sustatzen ditu. Enpresa arloko ekintzailetza bultzatzen du eta gaur gaurko eztabaida politiko eta sozialetan eragiten du. Jakintza-arlo orotako 300.000 profesionaletik gora prestatu ditugu. Dagoeneko, enpresetan, administrazioetan, unibertsitateetan eta gizarte erakundeetan erantzukizun handiko lanetan diharduten pertsonak. Horri guztiari, erantzi behar diogu irakaskuntzako proiektu berezi bat, IKD eredua. Ikaskuntzan autonomia sustatzen duena, aldi berean exigentzia maila gorena eskatuta ikaslei. Markel naz, eta arte ederretan lizentziatu naz Euskal Herriko Unibertsitatean. 3 lan hizkuntza dauzkagu, euskera, gaztelania eta ingelesa. Progresiboki ezartzen ari garena. Je m'appelle Clémentine, j'ai 24 ans et je suis française, je viens de Bretagne plus exactement. Hallo, mein Name ist Timo Bierer, ich bin 25 Jahre alt, studiere Wirtschaftsingenieurwesen, komme aus Freiburg in Deutschland. Ciao, mi chiamo Camilla, sono una studentessa italo-australiana che vive qua a Bilbao. Bordeleko Unibertsitatearekin lankidetzan, Europako mugaz gaindiko lehen kampusa sustatu dugu. Era berean, harremanak dauzkagu mundu osoko hainbat erakunde akademikorekin, eta Latinoamerikako 14 herrialdeko unibertsitateekin osatutako master eta doktorego sare baten buru gara. Gure goiburua betez, Euskal Herriko Unibertsitatean talentua sortu eta zabaltzen dugu. Gure unibertsitatea leiala zaio 1000 urtetik gorako gure kulturari, baina irekita dago munduko korrente guztiak jasotzeko.